Bermeoko arraina azoka maiatzaren 17, 18 eta 19 egingo da eta aurten bere 25. urteurrena ospatuko du urte horietako guztietako ibilbidea gogoratuz eta balioan jarriz. 25 urteetan azokaren eboluzioa eta itsasoarekin lotuta dagoen Bermeoko herriak izan duen aldaketa eta garapena islatuko dira aurtengo edizioan ekimen ezberdinen bidez eta horrez gain Bermeo Tuna World Capital proiektuak, jasangarritasunak eta elkartasunak presentzia garrantzitsua izango dute. Azken urtietan karpa erraldoi bete eukitzen dugu lameran, 300 metro karratuko karpa bat izaten da, eta hor intentaten dune da tradizioe eta modernidadie edo etorkizune apurtzu bete ustartu, eta dakun kulturie, dakun ondari azkenien, bai gastronomikoe, bai kulturala, bai enpresaria hori dana plazaratzen, erakusten horren eskaparate bat arraina azoka, ez? Eta aparte de estanak eta estanatako produktuek, hau da, gaur herriko konserberan produktuek eta euren nobedadiek eta euren erakustaldizek eta hori dana, karpa horretan intentaten dune dabe bai, jasangarritasunen ikuspuntutik etorkizunera begire, gauze ezberdinek, nobedadiek eta plazaratzen. Igez, Bermeo Tuna World Capital proiektu estrategiko hori aurkeztu gendun arraina azokan, eta hori izen hartun zauen karpiek, eta urten be izen horregaz eukiko dugu karpa hau. Orduen, esan dute moduen, hemen gauze barri asko ezetuteko aukeri eukiko dugu, eta hori esango da erakunde edo enpresa ezberdinei esker. Horrokin guz plentziko itxas estaziokuek piekuek eukiko dugu, Urdaibai berzenterrekuek bebai, Astikuek, Urdaibai patronatue, Zik biogune, Eroski be parte hartuko dago, Foro Maritimok bebai, Akuariunek bebai, Zunibal, Asi, Berton eta Bostalek be euren tailerrak, erakustaldizek eta hainbete gauzeukiko dugu, gero sakonien sartuko da bego programia saltzen, nik goraipatu gure dut, karpa horretan urtez urte, saiatu garala gerue, hau da, etorkizune eta geure tradizioek zeuzelan lotuten, eta, zorionez, gero eta programazio nik uste dut potentia hau dauela karpa horretan, eta hori seinale hona dela. Horrek erakusten dozku dinamismo batakola azoka honek, etorkizunantz begire dauen azoka bat dela, eta parte hartzaile kopuruen gorantzagoa zela. Beraz, hau da aipatu gure izan duten gauze bat. Eta gero, aurten nobedade bategaz bebai, eta da albakorak, zikera baten arraina azoko honegaz hasi ginenien albakorak beste parte hartze bat eukizauen, eta da euren atunontzizetan zelan sukaldatzen dan, eta zelako errezetak inzien, eta eukin zaurien iniziatibe bat arraina azokaren astapenetan, eta orain, guzandu hori errekupera, eta prestada hori erakustera atunontzizetan zelan sukaldatzen dan, hori ikusteko aukeri eukiko dugu, nobedade bat da, eta pentsen dut nahiko gauze atraktibo izango dela, eta gero hor sukaldatuko dana, igezko moduen han egongo da kofradizarrien marmitze eta atunerrie jateko aukerie, eta hor sukaldatzen dana be, kofradizarrien jateko aukerie egongo da. Bidegurenek azaldu duenez, aurten 3. aldiz eta joan den urtean izandako arrakasta kontuan hartuta, Bermeoko kofradia zarrak ateak irekiko ditu eta bertan atuna erreta eta marmitakoa jateko aukera egongo da. Gainera, aurreko edizioetan bezala, helburu solidarioak izango ditu. Eta lortzen den dirua osasun arazoak dituzten umeen familiei laguntzera bideratuko da. Baina hori ez da Bermeoko arraina azokak hartuko duen ekimen solidario bakarra. Izan ere, aurten lehenengo aldiz, Bermeoko arraina azoka elkarteak eta Bermeo Tuna World Capital ekimenak minbiziaren aurkako elkartearekin eta Zik biogunerekin batera minbiziaren aurkako ikerketaren aldeko kanpaina bat martxan jarriko dute. Aurten, 2. urtez, Bermeok Urdaibaiko erreserba biosferaren jasangarritasunarekin duen konpromisoaren barne, azokak erronka garbia ziurtagiria izateko konpromisoak hartu ditu. Ingurumenean duen inpaktua murrizteko helburuarekin. Bego Gangoitik turismo arduradunak adierazi duenez, aurtengo arraina azokan 21 erakustoki egongo dira.
Horietan, enpresek eta erakunde ezberdinek haien produktuak eskainiko dituzte, herritarrek eta bisitariek dastatzeko eta erosi ahal izateko. Eta horrez gain, arrantza mundua erakutsiko dute. Bermeoko arrain azokaren helburua beti izan da Bermeoko itsasondarea eta tradizioak zaintzea eta erakustea. Eta horretarako, hainbat ekimen antolatu dira arrain azokako egun guztietan. Arrain salmenta itxurak, data hauetan bakarrik ikus daitezkeenak, irtenaldiak egaluze itsasontzian eta arrantzaleen museoara sarrera doainik. Gainera, aurten Corrado Bonomi artista italiarrak atunlatekin egindako artelanen erakusketa ere izango da kofradizarrean, elkartasun gunean, hain zuzen ere. Hildo berean, Barikuan 5etan galerna elkarteak antolatuta, umeei portu barruan belaontzian nabigatzeko aukera eskainiko die. Irtera, izotz fabrika aurretik izango da. Aurten, bigarren aldiz nautika eskolak ateak zabalduko ditu Barikuan eta Zapatuan. Nautika eskolako navigazio simulagailua eta planetariuma bizitatu ahal izango dira 11etan eta familientzako korapilo tailerrak izango dira. Horrez gain, Arroyabe kontserba lantegia bizitatzeko aukera egongo da Barikuan 11etan eta 12etan. Hildo berean, arrain azokako aurreko egunetan itzaldiak antolatu dira Bermeoko Arrantzaleen museoan. Maiatzaren 15ean eguaztenean Aritz Arrizabalaga, Astiko ikerlariak, aldaketa klimatikoak atunean zelan eragiten duen azaltzeko itzaldia eskainiko du, eta maiatzaren 16ean eguenean Robert Ugaldek el subsector atunero en cifras 2011-2017 itzaldia eskainiko du. Okingo duguna da, kultur egitaraue eta arrain azokako egitaraue, sare sozialatan eta web orrialdezen, egunero. Gauz, pentsat esan genduen aurretez ez, okingo gola, programa guztiz ezarratute, bai, aurten pasa asku, da hori bezein gailo, nada, no? Ondino programa ez dakula ezarratute, ze jente gitzau, dago eskatuten, parte hartze azokan erabatera edo besta dat, orduen, gaur azalduten datzuena da, ize behin betikue, bai ez da behin betikue, Bermeoko arrain azokako erakustokiak ostiralean goizeko 11etatik aurrera bizitatu ahal izango dira eta inaugurazio ekitaldia 12etan hasiko da Bermeo Tuna World Capital espazioan eta bertan hegaluze saria emango da eta arrain azokari hasiera ofiziala emango zaio. Azoka honek erreferentzizko azoka bat izatie lortu badau, beste gauza batzun artien dala bebai, sortuten dan zaigiro egaitzik, ezta? Eta zaigiro hori sortuten da, bat, bermiotarrok adenin darugulako zaireko ilusinu eta gogo eta maoan adazten duen ja gogo hori biztuten da, eta maietzin ganera derto baten dator. Bai, beste alde batetik, pentsaten dut, zaigiro hori bebai dala berriko kultur taldiei esker, bai, ezta? Errezen zorionez hainbat kultur talde daku, eta azoka honetan beuren parte hartze eta implikazio zuzena dakoie, eta horrek barreze asko girotzen dau. Beraz, eskerrak bebai, beure idanai programa honetan dakoien parte hartzia gaitzik.